3,4 historiako zenbakirik ospetsuenetakoa da, pi izenez ezagunagoa. Letra grekoaz irudikatzen den pi zenbakia konstante matematikorik garrantzitsuenetakoa da. Zirkunferentzia baten neurria kalkulatu behar dugunean erabiltzen den zifra da, baina zehazki zer den Javier Kantok Bekam Euskal Herriko matematika aplikatuaren zentroko kideak azaldu digu. Pi zenbakia da zenbaki bat, bere izenak izaten duen bezala, eta justo hori da zirkunferentzia baten perimetroa eta diametroaren arteko zatiketa. Egia esan ez dakit zergatik, baina egoera askotan azaltzen da zenbaki hau. Gizakiak duela 4.000 urte baina gehiagoz geroztik erabiltzen duen zenbakia da 3,4. Zenbaki hau betidanik ezagutu dugu gizakiok. Antzinako Txinako jendeak ezagutzen zuten duela 4.000 urte zenbaki hau. Haiek konturatu ziren, zirkunferentzia guztiek dukatela propietate hau, eta hortikan erabili izan dugu zenbaki hori. Bere lehen 3 zenbakiak hartzen dira kontuan, pi eguna ospatzerakoan, alegia 3 zenbakiak martxoa diratzen digu eta 14ak berriz eguna. Larry Shawn fisikari estatubatuarrak egin zuen efemeridea ospatzeko proposamena 1998an, izan ere, matematika formuletan ez ezik beste hainbat zientzitan ere erabiltzen da pi zenbakia. Adibidez, formula matematiko askotan agertzen da zenbaki hori, pi zenbakia. Adibidez, geometriako formula askotan, ala nola hori, zirkunferentziaren perimetroa kalkulatzeko, edo azalera kalkulatzeko, edo beste gorputz geometriko batzuen propietate batzuk kalkulatzeko, hor agertzen da pi zenbakia, eta ez dakit, adibidez, matematikatik kanpo, fizikan ere askotan agertzen da pi zenbakia, eta horra da garrantzitu askotan azaltzen delako. Bekam Euskal Herriko matematika aplikatuaren zentroak pi egunaren arira, alegia biharko egunaren arira, hainbat tailer antolatu ditu gaur Euskal Herriko Unibertsitateko Bizkaia aretoan matematikara modu erakargarrian hurbiltze dute helburu. Daukagu ikasleentzako tailerrak, dauzkagu antolatuta, DBH-ko eta LH-ko ikasleentzako tailerrak, eta gero arratsaldeko 7etan dago hitzaldi bat, hitzaldi batzuk, 15 minutukoak, publiko orokorrentzako daude antolatuta, así que matematika nolabait hurbiltzeko